orain kontuta hartu behar dugu eredua dela, etorkin asko daudela, orduen aldaketa asko goten dira, batez lehenengotan eta kurtsoan zehar, baina batez be ikasturte honetan gainera proiektu berria dela, bosgarren da 6. mailan hasi ginela, egozian bitan, bosgarren maila eta 6. maila. Batean aurkeztu gina, 6. maila baten 30 ikaslekin. Orduan proposatu zen beste talde bat sortzea, talde hori Tinorena da, eta talde horretan, aipatu beharra dago, dagoela hainbetzai errepikatzaile, entenak nazio ezberdinetakoa direla, hizkuntza aldetipe zaitasuna daudela. Orduan, lehenengotan hasieran proiektu honekin hasterakoan, ez genuen jakin nondik hasi, eta jo genuen lehenengotan liburu digitaletara, bai? Anaia hartu genuen eta Santillana baita ere. Gau, mi hauek badakite individuak ilan egiten behar, taldeka ez. Orduan, Tinok proposatu zigun, zientzietan, bai natur eta gizarte zientzietan igual, inlekena da, behintzako beha atraktiboa izateko, talde lanak sortzea eta gainera guk hemen ikasitakoakin, ez genekin ezer, honen inguruan, oso lagungarri izan dela, zuen esperientziak eta mandako klasun eta horretanak nik enekin bintzat. Eta horrekin, Tino gehin du, kriston lan egin du 6. mailan gizarte zientzuta. 6. mailak esaten du mogura, sortzen da talde horretan, esan dezakegu 120-125 bat, baino ez dara mala eskolan 2 urte baino gehiago, beste guztia berria dira. Orduan, gaina aztertuta pixka bat nondik datozen, ze metodologiak erabiltze dituzten, danak amaiak esan du modura pixka toituago betiko lan hori egitea, hau da, irakaslegon aldetik esposaketa bat, beraiek liburua jarraitu, galderak erantzunak, orduan hemen egin deguna noa eta ziratik izan da pixkat hori transformatzen jun pixkanaka. Orduan, hasiera baten, bai, ni sartu nintzanean 6. mailako taldeakin, eta desdoble hori egiten denean hasiera baten metodologikoki aldaketa batzu sartzen ditugu, talde lan gehiago sartzen dugu, alde digitala pixka gehiago lantzen dugu, nio noaindik jotzen dugu gehiegi liburura. Sartu ginen gizarte zientzietan, hasi ginean historia eta historia aurrearekin. Orduan hori jarraitu genuen pixkat nola gaia zitazion jarraitu genuen zetorren moduan. Bigarren gaiarekin sartu ginean zala gehiago historia garaikidea edo eta azten gara 19. mendearekin, data aldaketa asko hau eta beste, batez ere jokinekin batea, jokin zurutuzarekin batea, planteatzen duguna da ogandik buelta bat gehiago ematea eta esan bitu. Jakinda ze egoera dakagun, zelako ikaslea ditugun, planteatuko diogu proiektu txoa. Zein da proiektua? Oaindik ez da transversala, oaindik jarraitzen dugu liburuan temari pixka lotuta, minon sortzen dugu proiektu txikia sortzen dugu. Proiektu hortan, iten duguna da, planteatzen dugu gure unidadea. Gure unidadea. Ze sortuko dugu, oain esaten dugu unidea batu zen, Gasteizekin lotutako historiari lotutako akontizimenduak horiek landu. Bertzen, behiek ezagutzeko ze pasatuan Gasteizen historian zehar, ze gauza gertatu dira. Hortik tiratzen dugu pixka. Orduan, ze egiten dugu, batez ere, prozesuan, beraiekin, azten geha, gai azten danean, kajutan bitarteko ebaluazio bat egiten, jakiteko beraiek ze ulertzen duten gaia eta zerrez, eta batez ere beraiekin egiten dugu alako eztabaida bat klasean, bai jakiteko, gaiaren inguruan, gai orokorra, gizarte zientzien inguruan eguzterian zehar zer dakiten, eta batez ere nondik datozen beraiek klaseak emateko garaian, ze metodologia jaso dituzten orain arte, eta zirudituko zitzaien beste modu batian lan egiten. Hortik tiratzen dugu. Orduan, hasiera batean, beraiekin batea, esan dugun gaia lantzeko, azten geha inkesta bat sortzen, beraiek inkesta sortzen dute ikusiko duguna, eta kalera ateatzen dira. Kalera ateatzen dira egun batean, eta parketik pasatzen den jendearekin hitz egiten dugu. Galdeketa egiten da. Orduan, beraiekin hortan ere lantzen dugu bestalde bat. Hala hori, jendearekin hitz egin, nola planteatu galdera bat, nondik eraman, bai? Gero hortik, ateatzen dien datuekin, ateatzen dira 3-4 gai diela nolabait esateko landuko ditugunak, gero ikusiko ditugunak. Era berean, gaia jarraitzen juteko, gero ikusiko dugun modura, temariari lotuta, pixka lotuta gaudenez, jarraitzen dugu liburuan agertzen dien gauzaiek lantzen. Nola?
buelta bat emanda, kuestionarioak erabilita edo beraiek sortutako dokumentuak sortuta. Lehenengo lan honetan asko landu dugu driven kontua. Driven beraiek nola sartu, driven nola mugitu, driven nola sortu gauza. Gerora ikusiko dugun dokumentuan gure planifikazioana ikusko dugu gerora hori beste modu batean egin dugula. Osea, Classroomen bitartez garatu izan ditugula gai horiek. Horregatik ikusiko ez dut oraindik zeran. Ebaluaketan, bai hasiera batean erabiltzen dugula kajuta, baina gero ikusiko dugun modura alde batetik beraiek ekintza historikoien aurkezpen batzuk sortuko dituzte, PowerPointa edo aurkezpenen bitartez, eta bestalde batetik edukiko dute nolabaiteko betidaniko ebaluaketa bat. Orduan, hemen eduki dugu moldaketa, blog adibidez jartzen zula, blogaz dugu erabili. Blog azkenian ez dugu jorratzen jarraitu. Orduan, pixkat izan da hori egin duguna beraiekin. Nolabait esateko beraiekin proiektu bat sortu eta gerora proiektu hori nola horrela eraman. Orduan, zer erabili dugun planifikazioa beti egunero jartzen genien beraiei, hau berdina gerora egin dugu Classroomen bitartez, hau da, egunetik egunera egin behar genuen hori, bai zer helburu nahi genitun, eta zei jarduera egingo genitun, beraiei jartzen genizkien, eta hori, momentu batean ere, dokumentu bat baldin bazegon betetzeko edo egiteko, basakaten enlazea, hori da beraiek sortu zuten inkesta. Zer, aurkezpenetik, zer egingo dugun, zer esango dugun, eta galderak. Gero galdera bietatik, estadistika bat sortu, jendeak zer esaten duen gehiago, zer gutxiago, eta horrekin gure aurkezpenak sortu. Hemen eukitzen zuten hori guztia. Kuestionario bat baldin basakaten egiteko, berdina jartzen ditzaien zein gairi zegokion, ematen zuten kuestionarioa, agertzen zen kuestionarioa, eta bereik bete eta bidali egiten zuten. Hori da, lehenengo honetan erabili duguna. Hortxe dauzkazutenak dira, bai kuestionarioak, baita bestelako dokumentuak. Batzutan, erabili izan ditugu, izan beharrean kuestionarioak, uste ziela hauek, nun beraiek, kuadrotxo bat jartzen, azterketa zen, hau izan ziteken. Gu jartzen genien, gaiari lotuta adibidez, izan beharrean betiko galdera batzuk edo liburuan datozenak, jartzen genion kuadro bat orrialde batzuei lotuta, eta beraiek irakurtzen zuten hortatik, betetzen zuten. Kajutak erabili ditugu, bai hasieran eta bai bukaeran, pixka bat beraiekin beste modu batian lantzeko edukin kontu hori, eta bukaeran, hori da, pasatzen zeiana, bukaeran genuna zen talde lana. Talde lanetan gu lagundu diegu aurkezpenak sortzen ere, zeatea ziren, la batalla de Vitoria, 3 de marzo eta el cementerio de Judimendi. Orduan, horren inguruan, gu planteatu genien plantillatxo bat, eta lagundu genien, horiek sortzen. Zer? Gasteizko batearen inguruan, argazkiak sartu, testua, ze izan nahi, zer izan izan, kontestua, zer da, ze pasatu den, eta ze ondorio dazkan hori. Hori egin dugu 3 gai horiekin. Beraiek honetaz, eten zuten aurkezpen bat klasean. Hori izan da, hemen egin dugun hori. Gai honetan egin duguna. Horrek zeman digu, gerora, guri ere irakasle modun eman digula beste ikuspegi bat. Orduan, proiektuen bitartez lantzeakoan, sortu ditugula gerora, adibidez, gizarte zientzietan, orain, aigia lantzen sektore ekonomikoak edo dirua eta kontsumoa gai horren inguruan, sortu dugu enpresa txiki bat klasean, komunikazio enpresa bat, orduan, taldeetan, bakoitzak lantzen du, enpresa bati lotuta, lehenengo sektorea, bigarren sektorea, hirugarren sektorea. Eta sortu dugu ere, hau ez, naturan, nutrizioarekin lotuta, azukreari lotutako proiektu txiki bat. Beraiek hausnarketa egiteko. Honek, kostatzen nahi zaigu pixka gehiago aurrera ematen, ze beraien hausnarketa pixka handiagoa da, pixka gehiago irakurri behar da, datu gehiago igual bildu eta pixka gehiago kostatzen nahi zaigu.
Binon, bi gauza horiek handik abiatuta, eta orain egiten dugun hontan ez dugu horren beste lotzen temarioari, baizik eta ja, aurkezpenak egiten dituztenean, rubriken bitartez ebaluatzen ditugu, nolait esateko, aurkezpenak egin behar dituzte, bai klasean, edo eta planteatzen egia, inkluso bestelako zikloetara, o bestelako klaseetara zabaltzea, ze hontan, bai 5. mailakoak, bai beste 6. maila parte hartu du. Hemen hasi gea datu bilketa batez, nun bakoitzak patio garaian sekartzen duen, hamaiketakorako sekartzen duen, eta hortik abiatuta jakinda azukrearekin egon daitekeen problematika, hortik lotu nola gauden, nola ez gauden. Eta hortan planteatzen egia, 5. edo 6. mailakoi ere zabaltzea egiten egean hori. Orduan azkenian, handik abiatuta gure transformazioa pixkat izan da, pixkanaka proiektuetara gehiago bideratu, eta gutxienez beraiei nolabaiteko oinarri bat eman etorkizunean tokatzen baldin bazaile proiektuka lan egiteko, jakitea zer dan aurrean nuki dezaketen.